Egunon eta ongi etorri guztioi. Benvingut al nostre amic català Jaume. Ongi etorri eta mila esker nola eta zergatik parte hartzen dute nerabeek jardunaldi honetara etortzearren. Eskerrak ere Aiaraldea ekintzen faktoriari jardunaldietarako espazio ederra guztearren eta eskerrik asko baita gurekin elkarlanean aritu zareten teknikari eta guztiei zuek gabe ez litzatekelako posible izango gaurko ekitaldi hau. Oinarriko kideok gogo handiz prestatutako jardunaldia da gaurkoa. Herrietan zuen kezka, zalantza eta interesguneak jasotzen ibili gara eta horriei erantzuten saiatuko gara nerabezarora gerturatuta. Gaurko jardunaldi honetan hitzartze ezberdinak izango ditugu. Jardunaldiaren hasierako zatian marko teorikoa kokatzen saiatuko gara Jaume Funesekin eta Leire San Vicente Carrillorekin. Jaumek nerabezaroaren kulturari buruzko marko teorikoa kokatuko du eta Leirek nerabeekin parte hartzeari buruzko bere bizipenak kontatuko dizkigu. Ondoren atxeden alditxo bat izango dugu, hor kafea eta pastak hartzeko aukera ere izango dugu. Eta horren ostean Euskal Herrian zehar herri ezberdinetan eta martxan dabiltzan esperientzia ezberdinak bertatik bertara ezagutzeko aukera izango dugu esperien azokaren mai inguruan. Bertan parte hartuko dutenak dira Darkum, Donostiako gazte migratuen elkarteko kideak, Pasaiako udaleko eskubideen planaren koordinatzailea, Asteazuko egitasmoan buru belarri dabiltzanak eta Gazteagora egitasmoa aurrera eramaten duten Eusko Ikaskuntzako kideak. Goiza amaitzeko, Bea Egizabal Oiokiregirekin hitzartzeek emandako giltzarri nagusienak laburbilduko ditugu umore klabean eta Baskaldu ondoren berriz, gaiari beste ikuspuntu batetik heltzeko Katramila antzerki taldeko gazteek Kristina Roperok zuzendutako beldur txoua antzerkiaz gozatu ahal izango dugu. Nire hitzartzearekin edo hasierako hitzartze honekin amaitzeko, gogoratu elkar zaintzeko beharrezko neurriak hartzea guztion ardura izango dela, eta bai eskatu nahi dizueguna da bereziki hitzartzeetan eta bereziki hasierako bi hitzartze nagusietan isiltasuna mantentzeko itzulpena eta itzultzaileak bere lana duin egin dezan, bai? Gehiago luzatu gabe, Aiaraldea ekintzen faktoriako kide eta oinarriko kide ere baden Aritz Lili lekandari luzatuko diotitza anfitrioi bezala, harrera egin dira ezagu. Nahi duzunean, Aritz. Ongi etorria gure etzera. Nire esan ziaten 5 minututan azaltzeko proiektu hau zer dan, eta 5 minututan ez dut uste sartzen danik. Zer dan hau beraz, gonbita luzatzen dizuegu beste behin etortzeko eta ezagutzera gun hortu garen, baina duela 11 urte soro batzuen buruetan zegoen proiektu baten hasia da hau. Eta esaten dugu hasia oraindik loratzeko dagoelako, oraindik fruitu asko emateko dituelako, eta duela 11 urte jaiozan eskualdeko lehengo euskarazko komunikabide, euskara hutsezko komunikabide bezala. 5 urte pasatu genituen proiektu horretan eta 5 urte horietan pentsau gendun euskarak eskualde honetan behar zituela bestelako tresna batzuk bizitzeko eta amesteko, ez? Eta tartean egoitza sozial bat guzti hau garatu ahal izateko. Eta horren gaur egun zaudete egoitza horretan eta horrekin batera 11 bide ezberdinak jarri genituen martxan, tresna horiek, hezkuntzaren bidea jarri genuen martza, hezkuntzaren aldatzaile baten sinisten gendulako, elikadura burujabetzaren ildoa jarri genuen martxan, ekonomia sozialera aldatzailearen ildoa, kulturarena, feminismoarena, eta ustut horiek direla momentuz, eta komunikabidea noski jarraitzen duela bere jardunarekin. Eskualde oso erdaldun baten bizi gara eta hau guretzako aurrere sarreran sinatu behar esan duzu, guretzako arnazgune bada, euskaraz
gozatzeko, askatasunez bizitzeko gune bada, gonbitea luzatzen dizuegu bai horretan eta horrela bizitzeko, eta besterik gabe, gaur plazer bada aurpegi berriak ikustea, plazer bada Oinarriko kideak hemen egon izatea, ez dugu gozatzea eta edozer gauzetarako hemendik ibiliko gara, bale? Hala, animo. Eskerrik asko, Aritz. Eskerrik asko eta zorionak, 34 urte ez direlako egunero betetzen. Eskerrik asko gaur Oinarriko lagunoi hain harrera beroa egitearren eta baita herritar guztiontzako horrelako proiektuak sortzearren ere. Jakin badakizue Oinarrin kutaz aparte, eragile ezberdinak batzen garela, eta gaurkoan jardunaldi hauetarako prestatu dugun irakurketa Deunore Aguilera Ortuzarrek aurkeztuko digu eragile guzti horien izenean. Deunore, nahi duzunean, eskerrik asko. Badeko zue karpetan, banatu dugun karpetan, egitarauagaz batera atzeko aldean badago Oinarriko irakurketa. Hau irakurriko dut ozen, eta batan batek jarraitu gure badau, horretara goaz. Noiz eta zergatik parte hartzen duten nerabek? Nerabek jendarte honetako herritar talde konplezu, anitz eta ezezagunetako bat osatzen dute. Haurtzaroa atzean utzita, oraindik heldu gisa hartzen ez ditugun honetan, sarri gertatzen zaigu helduei nerabezaroa ezagutu eta ulertzeko zailtasunak izatea. Eta jakin badakigu ezagutzen ez den hori ezin dugula ulertu ez da zaindu. Oinarritik sustatzen ari garen herri hezitzaileen sareko udalerri ezberdinetan, behin eta berriz errepikatzen den kezka bat da hau. Nerabeen parte hartzea sustatzeko ezintasuna edota bide horri ekiteko modu egokien ez jakintasuna bera. COVID-19 pandemiak kezka hau areagotu egin du. Neraben inguruan bizikidetza arazoak edo kezak sortzea oso ohikoa bihurtzen ari da. Nerabeek gauzak puskatzen dituztela, inguruak zikintzen dituztela, edo zarata ateratzen dutela eta antzekoak egunero entzuten ditugu komunikabideetan. Dinamika hauek kudeatzen dituzten hezitzaile, elkarte eta instituzioak beraz, egoera konplikatuan aurkitzen direla esan dezakegu. COVID-19 pandemiaren kudeaketarako esarri diren neurriek sute hauek auspotu dituzte. Ekologistek sarri esan ohi duten moduan, suteak ekiditeko suhiltzaileen lana bezain garrantzitsua izan ohi da aurrez basozainek egindako lana. Neraben gaian ere, suhiltzaile eta basozainak lan biak ala biak kombinatzea behar beharrezkoa izango da Oinarriren ikuspegitik. Jardunaldi hauek behar hauei erantzuten hasteko saiakera bat dira. Nerabezaroa subjektu moduan ezaugarritu eta nerabekin parte hartzea nola, nondik eta zertarako landu dezakegun inguruan elkarrekin hausnartuko dugu. Nerabezaroa subjektu bezala ezaugarritzea eta nerabezaroaren kulturan sakontzea ezinbestekoa ikusten dugu. Nerabekin benetako parte hartzea lantzen hasteko. Nerabezaroa eraikuntza sozial moduan nahiko berria, ez ezaguna eta heldi berean anitza denez, ahalegin berezi bat egin behar dugu helduok gure herriko nerabeak ezagutzeko. Beraien zaletasun eta interesetara gerturatzeko eta azken finean beraien bizitza hobeto ulertuz eurekin empatizatzeko. Oinarrin argi daukagu nerabezaroa hobeto ezagutu, ezaugarritu eta nerabezaroaren kultura definitzen joatea ezinbestekoa izango dela beraiekin elkarlanean aritzeko. Gizarte helduzentrista honetako joku arauetan enkajatzen saiatu beharrean, elkarren parean kokatuko diren bi subjekturen arteko elkarrizketa sustatzeko baldintzak sortzea izango da gure egitasmo nagusia. Arauak beti kanpotik ezarri zaizkien honetan, beraien iritzia aurretik inoiz galdetu ez zaiela kontutan hartuta ez da erraza izaten nerabeek parte hartze dinamiketara gerturatzea. Hau kontutan hartuta, nerabengana gerturatzeko eta beraien konfiantza irabazteko jokabideen inguruan hausnartzera gonbidatu nahi zaituztegu. Komunikabideetan bizikidetza arauak berraztertuz. Kontua ez da baita nerabeak helduen munduan helduen arauekin bizitzera behartzea.
Komunitateko kide ezberdinek elkar ezagutu eta ulertuta elkar bizikidetzarako arauak adostea baizik. Ohartu beharko ginateke gure udalerrietan zer begiradarekin begiratzen diogun nerabea den hori, ohitura berriak dakartzan horri eta ezberdina den horri. Heldu hori epaitu beharrean, homogeneizatzen saiatu beharrean, aniztasun guzti horri lekua egiten ikastea dagokigu, nerabengandik ikastea alegia. Eskerrik asko eta gozatu jardunaldia. Eskerrik asko deunore. Eta ondoren datozenak ezagunak egingo zaizkizue seguruenera, bat etxekoa dugulako eta bestea hemen inguruan ibili izan delako sarri. Jaume Funes Artiaga, psikologoa, hezitzailea eta kazetaria nerabezaroan arloan aritu da lanean ia bere bizitza profesional osoan, badira urte batzuk. Nerabe mundu anitza, bazterketa soziala, drogak eta bestelako zenbait arlo landu ditu eta bere hausnarketak hainbat argitalpenetan ditu argitaratuta. Gaur egun administratiboki erretiratuta dagoela suposatzen den arren ez du atxeden hartzeko asmo handirik eta nerabezaurari buruzko gako garrantzitsu batzuk azpimarratzeko etorri da gurera. Leire San Vicente Carrillo, Txatxilipurdi elkarteko hezitzailea da eta azken 13 urteetako ibilbidean nerabeekin egindako eskuhartzeetan ikasitakoak azalduz parte hartzeko orduan kontuan izan beharko genituzkeen giltzarri batzuk azpimarratzen saiatuko da. Eskerrik asko bioi eta zuena da hitza.